Orain sartuko gara Garaikoetxea baserriaren tripak ikustera, baserri historikoa da, zati bat 14. mendekoa du, beste 15. Garai bateko tolaretxea da, eta egitura du zoragarria. Hau da, etxeko apardunaren upategia. Bertan ekoizten dugu Juanita aparduna. Bueno, ba, hemen iten ditugu txakolin, desberdinak ez da, iten ditugu txuria, gorria, egiten dugu bere lietan ondutako bat, txakoli bakoitzak bere denbora desberdinak ditu, bere prozedura desberdinak ditu, eta azkenen ardogintza prozesu horiek gero eta garatuagoak dira eta gero eta konplexuagoak, eta horrela ateratzen egia gero eta txakoli hobeagoak. Esan dezakegu Inazio Urrezola upategia munduaren erdian dagola, ze 150 baino gehiago mundu guztira zabaltzen dugu, ez? Hau dijo Estatu Batuetara, hori dijo Holandara, hau dijo Kanadara, eta hura dijoa Mexikora.